Benares bizitatzera datozen mendebaldar turistek lan handirik gabe lotu ditzakete azedezeren abesti honek infernuari eta heriotzari egiten dizkion aipamenak hiri santuarekin. Baina hindu batentzat hiri hau ez da infernuko atea, paradisurakoa baizik. Benaresen gaur egungo izen ofiziala Varanasi da, baina bere historia luzean hainbat izen hartu ditu. Kontuan hartu behar dugu hiri honek sortu zenetik gaur arte iraunduela bizirik. Hau da, bere kaleetan entzuten dugun buila 3000 urtetan zehar ezagutu du. Adituen ustetan gizakiaren historiako hiri zaharrenetako batez ari gara. Hiria bizitatzen duen mendebaldar askok uste dute Benares leku aproposa dela, ustez Indian edonon aurki daitezkeen espiritualtasun erraza eta barne bakea lortzeko. Jai dauka hori pentsatuta etorri den gisajoak. Indiak bi aukera ematen dizkizu. Maite mintzen ez bazaitu, nazkatu egiten zaitu. Bigarren kasu hau bizi dutenei, Benaresek hirukoiztu egin diezaieke Indiaren idiosinkrasiak sortarazi ditzakeen kezkak, irrizki eta ezinegona. Nahiko arrunta da iritsiaz batera, turista ia suspertzeko betarik gabe, barnez arrastatik bihotz barruko astinketara ibiltzea, autotxokean bezala. Hasieran hiritik ospa egiteko nahia oso ulerterraza da. Baina etortzeko alegina egiten badugu, eta denbora bat hartzen badugu etortzeko bidean, erraz hartuko diegu tamaina hiriaren izaerari. Gehien harritzen gaituena heriotzarekiko hurbiltasuna da. Gure gizarteko tabu hau hain modu gordinean aurkitzeak. Laztu egiten gaitu hain modu naturalean bizitzeak. Kontuan hartzen badugu, hindu batentzat gorputza ez itzultzeko ontzi bat besterik ez dela, errazago uler dezakegu zein patxadatsu eta lasai bainatu daitekeen pertsona bat ur gainean dagoen hilotzetik metro gutxitara, botila huts bat balitz bezala. Naizenien maite ez negarregin. Ez negarregin. Naizenian maite ez negarregin. Benaresen edozein txokotan egin dezakezu ez ustean, heriotzarekin topo. Ez da izkutatzen den zerbait. Azalpena ezin da errazagoa eta bakunagoa izan. Hindu batentzat Benaresen hiltzeak berraragiztatze ziklo mingarritik libre geratzea dakar, eta ondorioz moksha izeneko egora lortzen du. Hau da, jangoikoarekin bat egitea. Ez du axola bere karma modu ez egokian kudeatu izanak. Karma que una persona vive con su casta, que siempre le ayudar para otros, para Pablo, es una karma. En gente le matas, le pegas, celoso, es también una karma, pero es no correctamente. Su karma son buenos, siempre piensa buenas cosas para otros, para ayudar, para amables. Es karma, Dios te da buen fruta. Un día, ahora no, pero luego creo que sí. Ibai inguruko kalezuloetan ez da autorik kabitzen. Gorpuak bertaraino garraiatzeko sistemek sarritan harrituta utziko gaituzte. Hilotza hartu eta handatan eramaten dute ibairaino, bambuz egindako atila moduko batean. Heresiak eta mantrak abestuz joaten dira. Gorpua hiloial zuri batean bilduta joaten da gizona bada, eta gorriskan emakumea denean. Hilberria garraiatu eta erretzen dutenak Don izeneko ukiezinak dira. Heriotzaren langile hauek ezpuruak izan arren aberatsak dira. Hileta zerbitzu hauek kutsatu egin dituzte betirako, baina monopolio honi esker, gorpua erretzeko behar den egurraren prezio ere euren kontrolpean dago, eta gupidarik gabe ezartzen dute eskaintza eskaeraren legea. Orain 2000 urte bezala, ibaiertzera iritsitakoan, zenitartekoek ibaiko uretan bainatu eta heriotzak dakarren espiritu kutsadura garbitu behar dute. Era berean, hilotza ere ibaiko uretan garbituko dute. Hilotza garbitu ondoren,
Egurpila baten gainean jartzen da eta gi izeneko gurin berezi batekin zipristintzen da. Egurrez estali eta su ematen zaio. Lan hori seme nagusiari dagokio. Hildakoaren errautsak ibai santura botatzen dira. Askatasunaren bideari jarrai diezaioten. Gorpua erretzea familiarteko ekitaldi xamurra izanik, ez litzateke grabatu edo fotografiatu behar, baina halako errespetua benetako bidaiariek bakarrik erakusten dute. Oizko prozedura kontatu duguna bada ere, batzuetan. Se pone con una piedra grandes en ganques. Cuando pescados les comes cortados, así, como dices, pinchas, ¿comprendes? Errausketa labe elektrikoa, merkea, eragingarria eta azkarra da, baina ohitura izanik. Eléctrico barato, pero karma de hindú tiene que hacer con madera. Santoiek, aurrek eta ordun dauden emakumeek ez dute suaren beharrik garbitzeko, berez baitira orbaingabekoak. Hortaz, otoitz batzuk egin ondoren, zuzenean bidaltzen dira ibaiaren ondora. Vaca, toros, búfalo, se pone a meter en agua. Alde ederra dago gure izudura eta bertakoen axolagabetasunaren artean. Domek beste jarduera berezi bat ere egiten dute. Balde bat hartu eta ibai ertzeko lokatza baetzen dute. Errauts artean hilen urrezko baginen eta beste apaingarri batzuen bila. Egunero etortzen dira Benaresera 100 pertsona zahar eta gaixo heriotza itxarotera. Gehienek horretarako eraiki diren egoitza berezietan hartzen dute ostatu. Baina sarritan desioa eta errealitatea ez datoz bat. Egunak pasatzen dira eta amets politori ez da betetzen. Parad, que va esperando hace 5 años más que 10 años. Dios te dice no tiene que esperar. Erioak bisita egiten dienerako, aurreztutako dirua bukatu egiten zaie. Eta labe elektrikoa edo ibaiko sakonunea dira aukera bakarrak. Buruaz beste egiteak karmaren legea modu larrian urratuko luke, eta Benaresera egindako ostera alferrikakoa litzateke. Tradizioari kasu eginez gero, hiria ibaia baino lehenago sortu zen, baina ibairik gabe ezin dugu Benaresen garrantzia ulertu. Ganges ibaia, ganga bertakoen hizkuntzan, ibai itxuraz agertzen zaigun ama jainkosa dugu, bere seme alabak babestu eta bide honean jartzen dituen ama. Ibaiak, tradizio hinduan, emakumezkoak dira beti. Gangesen kondairak kosmosean kokatzen digu ibaia hasiera batean. Lurrera jaistea erabaki zuenean, jaistearen indarrak hiria txikitzeko arriskuan jarri zuen. Benares, Xiba jainkoaren ohiko egoitza da, eta gertatze hartzegoenaz konturatu zenean, burua makurtu eta bere ilajearekin ur jauziaren talka leuntzea lortu zuen. Benares, Xibaren egoitza, hinduen 7 hiri santuetako bat da. Milaka erromez iristen da egunero hirira ibaiko uretan egindako bekatuen barkamenaren bila. Lehenik, 3-4 eguneko ibilbidea egiten dute hiri inguruan. Ibilbide horretan geldiune jakin batzuetan geratzen dira otoitz egitera. Hindu zintzoa erromesaldi hau egiten saiatuko da, behintzat behin bere bizian. Ibaiaren uretaraino jaisten diren armaila horiek gaz deitzen dira. Hainbat gaz daude ibai ertza jarraituz eta gehienetan milaka fededun aurki daitezke bertan,
batez ere egun sentian, bainu garbitzailea hartzeko asmoz. Eguneroko bizitzan ez bezala, hemen kasta ezberdinekoak, gizon eta emakumezkoak elkarrekin nahastuta aurki ditzakegu. Benetan harrigarria hindua bezalako gizarte hierarkizatu batean. Mucha gente aquí quiere estar para vidas, para otras cosas. Piensas para padres, abuelos, 5 meses, quietos, que tenga una vida quieto. Gizonen gerripeko arropak eta emakumeen sari bustiak gorputzetan itsatsita geratzen dira, eta anatomia erdiagerian geratzen da. Beste edonon horrelakorik ikustea pentsazina da, baita etxe barruan ere. Irudi hauen erotismoak turisten kameren objektiboak iman batek bezala erakartzen ditu. Barruntatuko zenuten bezala, Gangeseko urak oso kutsatuta daude, baina seguraski zuen susmoa okerreko bidetik doa. Ibaiaren kutsadura ez dator bereziki bere uretako gizakien eta beren gorpu usteletatik. Arazoa, batez ere, ibai ondoan kokatzen diren hirietako estoldak eta industrietako isurkinak dira. Aurretik saiakera ugari egin diren arren, ez da oraintxuraino lortu ibaiarekiko kontzientzia ekologikoa. Hiritar arruntarentzat nola kutsatu daiteke garbikuntza iturri dena. Sinesgaitza badirudi ere, egia da orain arte ez dela izurrite berezirik gertatu. Zortea, miraria, txiripa, nola jakin, edozein kasutan gazetako bainulariak ez ditugu oso kezkatuta ikusten. Mare Gangaji. Arropa garbitzaileen kastakoak ere ibaiarekin harreman estuan bizi dira. Milaka jantzi eta soineko egunero garbitzen dituzten arren, baieztatu dezakegu hotelean garbitzera bidali dugun galtzerdi bakoitza beti bueltatu dela bere bikotearekin. Gazauetan zehar beste pertsonaia asko ere dabiltza handikotik hortikora. Haurrak jolasean, erlijio gizonak, jogiak, bizarginak, dendariak eta nola ez, alabeharrezko pikaroak. Ez dagoenez jakiterik hurbiltzen zaigun pertsona, amarru gabeko berrizalea, ala diru iturri legez ikusten gaituen zitalen bat den, honena entzungorrarena egitea da, naiz eta sarritan, elkarrizketa interesgarri bat izateko aukera galduko dugun. Shivaren hiria Indiako iparraldean kokatzen da, Uttar Pradesh izeneko estatuan. Benares edo Varanasi nahiago baduzue, ibaia baino zertxo bat gehiago ere bada. Gazetako jauregi eta tenpluak osatzen duten agertoki dotore honen ostean, Aldezarreko laberintoa izkutatzen da. Kalezulo itxusi, zikin eta estu hauetan behiak dute lehentasuna. Hobe behera begira joan edo oinetako itxiak erabili. Hain estuak dira kaleak ze, behin baino gehiagotan, atzera egin behar izango dugu, gure bidean beiren batekin, gizon lodikote edo gorpul horren batekin topo egiteko beldurrez. Bestalde, ezinezkoa izango dugu kale nahaspila honetatik ateratzea norbaiti bideagatik galdetu gabe. Aldezarra zeharkatu eta anabasa izugarria daukagu zain. Etengabeko auto ilara zaratatsu eta jasangaitzak. Gezurra badirudi ere,
Ohitutakoan, orain gure senetik ateratzen gaituen egoera honek bere xarma daukala konturatuko gara. Turismoaren hazkundea eta erromes indiarren oparotasuna, hiriaren merkataritzarentzat mesedegarriak dira oso, baina ezer gutxi balio du hiriko arte eta kultura ondarea hobetzeko. Benaresen ez dago monumentu eder eta txundigarririk, batez ere inbaditzaile asko izan dituelako bere historia luzean zehar, eta gehienek hiria suntsitzeko seta izan dutelako. Inor nabarmentzekotan, Aurangzeb, enperadore mogola aipatuko genuke. Islamiar fanatikoa bera, 17. gizaldian hinduen eraikuntzak txikitu eta bere ordez mezkitak eraikitzari ekin zion. Esaterako Janpapi mezkita, Shiva jainkoari eraikitako tenpluaren ondarren gainean eraiki zuen. Shiva Benareseko zaindaria da, eta bere tenplua hiriko santutegirik agorgarriena zen. Gaur egungo tenpluak pare bat gizaldi ditu, eta lehenengo tenplua zegoen lekutik, hau da, gaur egungo mezkitatik oso hurbil dago. Urrezko tenplua deitzen diote, eta ez kasualitatez, bere dorreakia tona bateko urre gorrizko estalkia baitu. Bai mezkita eta bai tenplua itxita daude sinesle ez direnentzat. Hindu integristek ez dute ahaztu mogolek egindako irainak eta noizbehinka bi komunitateen arteko iskanbila larriak sortzen dira. Baina musulmanen agerrera mogolen etorrera baino askoz lehenagokoa da. Eurek ekarri zuten zeta oihalgintza. Orduz gero, Benaresko sarien eta brokatuen diseinuak eta kalitateak Indian ez ezik mundu guztian egin dira ospetsu. Orain arte hinduak eta islamiarrak aipatu ditugun arren, ezin ahaztu Benaresek budistentzat duen erakargarria. Bertatik 10 kilometrora aurkitzen den Sarnaz izeneko lekuan, Siddhartha Gautamak Buda izenarekin ezagutzen dugunak lehen sermoia eman zien bere 5 jarraitzaileei. Sarnazen hainbat tenplu budista aurki ditzakegu. Denak monumentu baten inguruan, Budak emandako sermoiaren tokia markatzen duen estupa izugarriaren inguruan. Buda da segurazki Benaresek izan duen maisu espiritualenik handiena, baina hainbat filosofo eta maisu izan ziren bere aurretik eta beste hainbat bere ondoren. Ez da harritzekoa hiriak betidanik izan duen oihartzuna, jakintza eta heziketa gune gisa. Tradizioak gaur egun ere jarraitzen du. Indiako Oxford deitu izan zaio Benaresi. Bertan kokatzen da unibertsitate hindua, astrologiako fakultatea daukan munduko bakarra, baina hindu tradizioko eta mendebaldeko ikasketak eskaintzen dituena. Era berean sanskritoaren unibertsitatea. Horrez gain makina bat dantza, musika, arte eta beste hainbat ikasgairen eskolak aurki daitezke. Esan bezala hasierako harridura, arbullo eta hiriarekiko oztasunaldi hori gainditzea lortzen badugu, bizitzan izan dezakegun esperientziarik ahaztezinena bihur daiteke gure Benareserako bidaia. Hori bai,
Turista arruntek egiten duten egun terdia baino gehiago beharko dugu horretarako. Bertako hiritarren esanetan, errazago da haur bat bere amaren sabelera bueltatzea, Benaresek harrapatu duen bisitariak hiritik aldegin nahi izatea baino. Atxotitzonek bilbotarra dirudien arren, badu bere egia puntua. Benaresen egonda gero Indiako beste bazter guztiak nolabait txepelak irudituko zaizkigu.